Santa Geda goratutzeko lurrian eta zeruan, Euskal Herriko gazte guztiok gabiltza gogoz kantuan, Kristoren izen santuan bere odola eman zuan. Danontzat ongi nahi bat izango, berazan goiko zeruan. Danontzat ongi nahi bat izango, berazan goiko zeruan. Kintu zatia, solduzka bateko, ze urtean jaitxo ditzen, kintuak dara urte batek berdinekuak. Hori itxezanien, gero soldo gamizete zauen, urrengoko urtien, degetatzen nien nahi de, danak. Kintadak ez die betiko kontua, izatez kontu nahiko barrixa da. Soldauzka derriko eskua sortu zen eskerostik. Eta nik uste Santa Geda itxura hau izen bez arrau izango dela, eta ez beti alde batetik santuei lotuta, eta ez da soldauzkari lotuta. Baina litxekena da, gaztarotik helduarora pasatako garaixen sortutako rito edo ekintza ekimen bat. Ni akorretan naz, etxera torten zienien kantuen. Niretzak orduen oso ondo kantetan zaubien, etortzen ziren, nizeran baserri baten bizi nintzen, ematen gero guten dut zauen etxoixuak, edo arrautzak, edo guena, ez. Orduan, emun horlako banastakara, zeak, txorixuek eta emun baserrixetan da, arrautzak eta, da azkenien residentzia eta bihelketa ziren, sobra hauenak eta. Bai, orduan ondo emute jakon. Orduan ondo emute jakien, bai. Bihotza zemute egon, bihotza gein, orduko handrak. Etxien, gurin etxakuenak eta basarri xeukien da barrautzak, ero etxien hauen gauzi eta dirue bai, Baitxa, bai. Dirue bai emute hauen, batzuetan. Baina gizena arrautzak eta txoixua. Botietan, botak ardago eta emute honien, hango basarriko zehai, gizonari, amako mihai, ugeuen eta ragu batein, hasi emute dutzen. Da neska gazte bat bauen etxien ondo kantetatzen, Hobeto igerrixen. Baserri danatan kantetan zen, baldin eta urtien bertan hildakoren bat ez baseo. Lehenengo esatu zen, kantau errezau. Eta errezau itxeuen, kantau ezauen itxen. Hilako hauen etxien errezau. Basarri, batzuk txeko egon, goiko partia, Marina aldea eta Zaimutza aldera zera, eta bestiok Apotza aldera eta Bendiola eta bi partetan errepartitzen, bi kuadrilla. Beatik dana batzeko tepo asko biezan. Guk hemen gertukuenak izan ziren auzuetara, oinez moiru dutzen goixean goizkuntan guitzen eta oinez moiru dutzen. Korretan az Bolibar erutza oinez fangitzen, Apotza erutza baitxa, eta egunan bukaeran, azkenean eskoitan bezazpi elizate die bizita bitxuzunak. Egun baten itxeko, eta igualen ez dakiz emat izango ziren, baina guk unekin txan, bizango ditzen, ogeta piku. Azten zara partiruten da ditxatzua egetan egunia. Hortan akordatzen az, egunan bukaeran, kotxeak hartu behar zengitzuela, urrinen da zen ausotera egitu, marinera akordatzen az, kotxien fangitzela. Eta beste batu sari mutzera behun ziren kotxien. Sari mutzera nio goinez fan biozu eguna, biozu, kasi. Hortan lehen nik ez dakiz lehenko zari, baina kurizozkuen egun egunak. Orduan ezagun automobilik, bizikleta bezaben da. Bizikleta ide. Oin faten dien moruen, kotxietan, bueno. Etxan lerue botatia,
Ba, etxeik, goño, bajoizak, fulano eta fulano kuadrilian joiak. Zapate gino, txorrotzen, atxorrozpen, guean lekuen. Horre erainan botaten da, bestaldetik beste batek eta kontauzeina moduan. Baina, berez txafrero kortarako ziren anunzietako, barrimetan gara, motor bagoia, bat, goxien goiz mobiluten gara, eta, bueno, ondion behola da, goxeko, azpitxarritan, sortzietan, Santa Eda bezpean, Santa Eda unian txafrero ketute, koño, kento mutilek, neska mutilek, bagoiaz. Hori da, nundinora da bitzen anunzietako, ez? Hori, baina, hori izaten da goizean, gero atzaldin izaten da, kontos batoz eta eskapa gaitxezen. Bezperan fatezien basarrixetara, eta gero bertan egunien, ibiltzezien kalien, da fatezien, tailerretara, eta jentiek urteta guenien lanetik. Santa bezperan, basarrixetan. Da gero, Santa honien kalien. Kale barrenetik hasi, enda gora. Enda asko zala pezetamazan, bizate itxezien. Batzu behetik hasi, eta beste batzuk goitxik. Apurka, dana batu. Lehenengo, kalien artezan, alkateen etxe eta parrokuen etxein, lehenengo kantetazan. Hor, hospitalien behauta ditzen. Hor, generalien gauke muta ditzen, ebiloke emonbiarrien gauke muta ditzen. Kamel matzuk hartute egute ditzen da. Fabriketa, no surtetzen nauen orduentxe. Lehen datan iguele mututzen, botella bat iguele, patxarra ero, lautxe eusak. Kalia batu, anakagau itxezien, besperan, da egun baten, sandaeran, batzen. Ni neu Santa Eda mutila izatie tokau baino lehen, 3 kintada lehen hau, hasineten Santa Eda mutilei, gu dantza taldeko egilenez, dantzaketa erakusten. Claro, egon zan momentu bat, dantza taldea bebai, ez egoela eskoitzan, orduan beraiek, kintuak zirenak, ez egitela dantza egiten, arazoakin zebiltzaten, ez zuten inor topatzen erakusteko, eta beraiei, eta bueno, hasiko zara, eta bueno, bazi nintzen, eta hor nau, laguntzen pizkatxo bat. Desafizua, gero da banakua, gero da aurrezkua, desafizua berriz, jotak eta gero joan egiten dira plazateak. Aurrezko utxesan dantzan ditxeuen, bik utxeuen, ondoak gizenak, hobeto gizenak dantzan, eta zer dana, banako salto batzu bota handa zer eta hola bitxe. Aurrezkoa atara, tezanien, neska bat, han pareja bat topetat zauen, emakume bat, zeu, hau, zeu, gehenat, aurrezku atara, banan, laukotxak, enda zu arekin afaitxira imiteutaz zeuru. Aparte zaten jogunak. Beste batzuk, kuadrilan danendako neskak. Kuadrilan danendako. Beak eligiu eta Eurek eligiu eta ekartetzunak, dantzan eitxutzunak aurrezkuekin gero jatera afaitxera. Eta zu eskinan, eta beste bat atara, eta joleen, baia pena. Apur bat izaten zan, ataratzen gaituzten edo zer. Nik uste dut, betik esaten dut, oi ez, baina gero gustora hartzen zan, bazenekien, zu baino 2 urte nagusi zau ez zienak edo holan, boiaziko zirela ataratzen eta holan, eta gauza gustoko esan, apur bat egiten zenuen holan ez moduan, baina gero oso pozik, ez? Dezietan urteteko, baina lehenbakoen atzera txeguen, Egiten dana, lehen dana mutila zan, sokan zeudenak eta oin ja tartekatuta daude. Oin itxen dago, neska eta alkarrekin itxen dago, baina gure eporan mutile bakarrik egiten.
plazioten da gainezka, jentez gainezka. Etxekoak, por supuesto, baina aurreko kintadatakuak, esarrak, gazte, kriston jente pilo egoten da, ikusti erren, Santa Eda neskamutiak zelan etxen da bien. Zelan etxen da bien. Bako, epaiketa modukoa. Epaiketa popularra eta jenteak komenta egiten duzko. Aurtenguak, ez dakiz zeinen zemia, ez dakiz zeinen alabia, horrez bai fundamentu bestigan, arabako gutzepa. Tensinua da, ez da normalian ez garizten jentia dantzan dakiguna, ikesten dozu hortarako dantza itxen. Emuten dago, espektakulua plazan, espektakulu hutsa dala, pan-pin-pon dantza eta se akabo. Baina horri begira urtiek daroienak ikusten dago, pertsona bakotxaren, izaeriaren zatitxo bat, ze dantzan zela itzen den, zela presentetan den norbera, emotan, buelta batzukin, salto batzukin, baina bada ikusten da pertsonin karakterra eta guk urtero ikusten ditugu kintada honetan benetako liderra, hau da, lider eskutua, hau bestea, hau kontzejala izango da, hau alkate jolasten dugu hortara eta egizien da asmetan da. Baserritxara juten da, baserritxar jantzitxa. Eta bestela geroiak intzo jantzitxa alpargatakin, eta baina baserritxetara alpargatakin ere zein zara fan. Alpargatak ez dutzu dagoantetan familio bosustakin oraino oinez. Baserritxar jantzitxa bestela. Baina gau kalia ja frakazu egin, arkontazio egin, eta txapel gorrexean, degerriko gorrexean. Eta aparatape zuixek. Gero pañelo bat, kolorinezkoa, ez da etzo? Larrosak eta orduan gomoko gorrixek esazen danak. Gainero dotorik egiten. Arrebi nero. Orduan liuri bizauen berrexek erosteko, da sarripez, eta zelao etxeko frakak topa numo egin, eta ipinitxe jantzitza ide. Oparotasunaren gizartien bizi gara, eta kinto bakotxak, dantzari bakotxak dauko, 3 alkondara, 2 fraka, 4 gerriko, 2 txapel, aste oso jantzitxe biltzen eta bete txuriz, ogu baino garbixegoa die, o trampa da, baina trampa da. Gure, eta gero, modak emuta betik izan daula. Oin ikusten ditugu esate baterako, bertan egunien danak jertze gorrixekin, gure gara izin jertze gorrixeak, existitzen ziren ipe. Oin ez diefaten, baina lehen fatezien mesetara. Bai. Aurtean ez diefan da igez besturot ez zila fan, baina txarto itxen dago hortan. Fani milauki, hautxora bada? Monagillo zen ditzen. Eta Santa Edaren harirako mesa ingurutan, mesa laguntza gu libre ginguzen egon hortan, da kintxuik itxego gien. Kintxuik ez bakarrik mesetara fan baizik eta Monagillo lanak kintxuik itxego gien. Nik esango duke lehen gaztiok bizi gehuela injarra ondixabaz edo interesa ondixabaz Santa Edako jira horren dana. Bai, ohitura hori nahi dute jarraitu, baina horre da beraiei ekartzen dieten gauza honakin. Eta ondo kanteta goien, oinez, oin ja. Behenkatua izan dedila etxonetako jentea, pobre eta humila bilen badute borondatea. Santa Martiri maitea dago errukiz betea, berak alkantzatu dirula osasuna eta bakean. Guk egin bizan, Jose Tranquil bizan. Tranquilista entzun dago zuen, Jose Gamburzabola, Tranquil. Arek gaut izkun nola kanta. Andra mondongo, ikeston asko emungo, ikemundako limurnarekin etxo nago asko erango. Ezpadagun emeten. Claro, hor da kopla batzuk, eta emuten da kopla horrek kantu bierra dela derrigorrezkoa de katon. Hau itxen badozu, hau esposio kantetan, ez da kanturik. Eta ez da beti hola izan, gure etxien aitzak, esaten da, eurak itxe zituela koplak. Ez oin kantetan dien koplak, gainera guk esautu dugu, oin kantetan dien koplak inditzuen pertsoni, hortaz ez die beti da nekua. Diek gauza barrixa, azkenengo 60 urtetakoa, baina zer di 60 urte, zebez. Atia dako zulua, nike bai errezelua, hortek atezolotek ikusten da lukain kailera mojua. Nik uste dute eskoitzan Santa Edako abestiak dituela 16 estrofa edo.
Ez dira normalean abesten direna, baizik eta herritar batek egindakoak, trankilek egindakoak. Eta horrek egin zituen, ez dakit oin zentzu, ez dakit, urte pila bat. Eta horren, hasi behar ginela ikasten. Baina, klaro, danak estu izetan da, zedona futbolien jolasten daue, orduan ez aukien denborarik. Aukera genituen 3 estrofa. Eta, klaro, beraientzako hori abestearena, total, tontoke izaba da. Osea, nahi dute, ohitura hau jarraitu, baina, kantetik, total zer, eta nik uste dut oso importantea dela. Betetezan, zer iso, kantatze kontua, hausoik bilitxekuen, baserrik, eta gero kalien etxez, hori betetezan, da initxezan, gaur egun, neurri handi baten bintzat galdu dana. Azkenen gortietan modan jarri da, herriko sarreretako, bi sarrera duko herri txikionek, sarreretako rotondetan jarri, txapela pasa, eskantau, herritxik kanpo da hori. Eta herrixen kalien ez da antzematen. Ez da egoten ambiente ondirik. Hori rotondatara fati etxaton da pentsetan. Ez tokezetan gelditxuan kotxiak eta fan etxietara, eta lehenko oitxuria jarraitxo. Santageda jaia da bezpera eta eguna, bestea ez da ezer. Baina ja gero hau eta gauza doia luzatzen, ja ez dira 2 egun, ja dira 4 egun, segun nola jausten dan, eta gainera aurreko egunean zapatuen egiten badie kintadan eguna, betik esan dugu, atara kintada bezala, baina ez kinto bezala jantzita, ez kinto bezala. Eta alperri da, urte osatzen dugu, hau mesedez, hau horrela ez, baina ez daue kasurik ere egiten. Oin azte guztia. Gara azte guztia hartzen dauen. Orduen ez. Gure gara izan, ez daik, enoi eskola azte betien, firme, ar. Batzuk eskolan, beste batzuk Eta beste batzuk, lanien, fabrikan. Fabrikan permisik eskaketek hortarako buruti pasau. 3 egun eta batat gomeka barrez. Ohiturak mantentzea ondo dago, baina horrebe bai suposatu behar du modu on batean. Osea, ez, bai nahi dugu, jokintoak, dantza egitea, baina horrebe bai berarekin dakar, ez dakit, ez daude idatzitza arau batzuk, baina nik uste mantendu egin behar direnak ere, hau modu on batean jarraitzeko. Orduan ezagun erutzen eskaik. Orduan ezagun eskaik, Mutilak eurak haitxeun afaixe, euren zeretek eta ez, oin eskak. Lehen hau ez da, Mari Carmen, ez. Baina gero ez dakit urten baten, igual etzekixen inok ez trikitixai jotzen, ez pandero jotzen hau zer, orduan edadeko neskei eskatu jakuen, basekixelako. Ez dakit, enabil ez dakit, ze urtetan, Eta hortik aurrera bai hasizien eskatu urteten, baina eskian. Eta gube eskian, ja ez da dudau behitzen danok urteten duzuenik. Edadeko danok urteten die eskian. Nobedadi izan zen, plazan, hasieran mutila bakarrek agertzen denean plazan, mutilen artean gengo zela elitani, eta hoxe izan zen urte hartan. Nobedadia. Guri tokau jakuneko rekuerdue, nik bentsate oso momentu handixe moduen, oso benetan garai hartarako nik uste dut benetan zala harritu iniziatiko. Eta ez soldo eskola joate zeinalako, ez dakit, Santageda mutila izan eta gero... Ja, pertsona nausitza zen, heldutasun puntu bat dakutu, ja pasau dozu, muga hori pasau dozu, eta ja beste maila baten jolasten dozu, ja beste liga baten zabitz. Eta san kriston arduri esan, san ilusinue, san, ez dakit, egun batzutan, 3 egunetan, protagonista zuzina. Absoluto. Ilusio bat, ez da hitzu, ilusio bat. Egun bat oso politxa. Agurta eskerrak ematen diet, Santagedaz batian, urte ontxo bat izan dezaten, osasun parke honian. Gure saria hartu deguta, orain bagu azpakian, adiosikan ez dugu eta agur ikusi artean.